olimpiar jokoen inguruan, ba, normalean izaten da festa bat, izaten da jende asko, nik uste, bara, munduaren nolabaiteko arreta guztia hor egoten da, eta egoera honetan, ba, nik uste hori ez dala, ez da izango da, bueno, ba, olimpiar joko berezi bat, eta egoera honen mundu mailan daukagun pandemiarekin, ba, pixka bat, nik uste, paralelo dijoana, ez da. Nahi, beti nahi izaten dugu dominaren bat, ezta? Egia da, azkeneko olimpiadetan, bai 2012an eta 2016an dominak lortu ditugu, gainez lortu ditugun dominak emakumeanak izan dira, bai 2012an da bai 2016an, eta gustatuko litzaiguke ere bai 2021eko olimpiar hauetan domina bat lortzea, ezta? Ni uste kontziente izan behar gehala, olimpiadatan parte hartzeak ja nahiko meritu bat daukala. Gainez, gero eta nik uste zailagoa dela, estatu gehiago daudelako, nik uste kirol nibela ere igotzen ari dalako, eta beraz, nik uste parte hartzearekin ja nahikoa dela. Eta, bueno, ba, dominaren bat lortuko bagenu, nik uste ja hori izango litzakela, ba, ez dakit, notarik altuena lortzeko, ba, helburu bezala, ez da. Guri dagokiguena da gure kirolariei laguntzea. Nik uste domina bat irabazten duenean gure kirolariak beraiena da eta gu harro gaude kirolari hori euskalduna delako eta bueno, ba, gure kirolariak emaitza onak ateratzen dituztenean, ba, nolabide harro sentitzen zea, baino ez zuk egin dezun lan bategatik, baizik eta beraiek lortu duten merituagatik eta euskaldunak izanik, bueno, ba, gure kirolariak dialako.